Larun batean jokatu zuen Lauburuk ligako 3. jardunaldiko partidua, Sala Kadrete izan zuen aurkari eta 7-bateko markagailuarekin irabazi zuen. Hau Zaporeon aurkizion taldeari larun bateko partiduak, eta partidu hori komentatzeko gurekin dugu Unai Labaka, jokalarietako bat, ongi etorri. Kaixo. Hortxe ikusten ditugu irudietan 7-bateko partidua, hau Zaporeon aurkizion taldeari partidu hona izan zen. Bai, ondo ontzan, azkenen emaitza behar genuen irabaztea, azkeneko emaitzena etzian oso onak izan, partiok eskasak ere, eta bueno, aia hor pixkanaka entrena horrean nahi duen jokoa lantzen, eta bueno, asteburu honetan mintzat, eduki genuen premia irabaztekoa, eta pozik. Hortxe ikusten dugu lehen zatiko irudiak lehen zatian taldeari kosta egin zitzaion gol hori sartzea, aukera asko izan zituen, baina asmantzea kostatu zitzaion eta 12. minutuan Arrosek asmatu zuen. Bai, azken partidotan arazo, gola sartzeko eta kosta ite zaigu, defentsan nahiko ondo ibitzegea, aukerak eukitza ditugu, baina azkeneko paseo falta zaigu, eta partio honetan lehenengo zatian ez genuen asmatu, baina bigarren behintzat sartu genitun, da emaitza nahiko borobila izan zen. Lehen bi jardunaldietan galtzetek zetorren taldea, etxean Debabarraren aurkako derbia 1-3 galdu zen, eta bigarren jardunaldian Xotaren kontra 5-4. Presio berezia altzuen taldeak, irabazi behar hori baltzuen. Bai, alde batetiken bai. Azkenen beste porrota pixka hor beraldean sartzezea, eta geho, ansia puntu hori bagenun. Lehengo azten partio etzan nahiko txarra izan zen, baina azken minutu arte gure aukerak eukik nituen puntuatzeko, eta behintzat asteburu honetan ansia puntu hori bagenun, 3 puntuak etxean gelditu hartzuen, eta ondo pozik azkenen lortu genuen eta aurrea behi da. Aurkaria Sala Kadrete zen, talde berria, ez dakit nola ikusten duten aurkaria? Ez genituen referentzik talde honi buruz. Urte honetan nio dira eta ez genituen ezagutzen. Orduan pixkat errespetu puntu horrekin hasi ginen partida, baina behin minutuk igarotzen askatzen hasi ginen, garrantzitsuna partidu irabaztea eta hurrengo aste behi da. Bigarren zatian hasi orduko lehenengo 2 minututan 2 gol sartuta, taldeak markagailua 3-0 jartzea lortu zuen segituan, eta konfiantzaz jokatu zen bigarren zati horretan. Garrantzitsua ez bigarren zatiaren hasiera hori. Bai, azkenen lehenengo zatian bagenun partidua pixkat enkarrilatuta uzteko, baina ez genuen sartu, eta azkenen bigarren zati hortan hasiera pixkat puntu hori io harrenun, ingenun, pixkanaka markagailua hunditzen, da partida ateratzen. Uzkudunek, Andonik sartu zituzten, bigarren zatiko lehenengo golo horiek, gero bukaeran Xabik eta Jauritzek ere asmatu zuten, taldeko jokalari ezberdinak sartu zituzten golak. Bai, hori garrantzitsua, azkenen talden denak somatzea garrantzitsua da. Partio honetan Andoni izan zen, Xabi, David, hurrengoan beste batzuk izango dira, baina garrantzitsuna, azkenen partiok oain ateratzea eta somatzea. Azkenen entrenatzaien ideia hartzen nahi pixkanaka, jokoaren jokoan, da azkenen emaitzak jokoarekin batera etorriko dira, eta pazientzia behar da. Mikel Diestro da entrenatzaile berria, hortengo demoraldi honetan, taldeak aldaketa batzuk izan ditu, 3. jardunaldia dagoeneko, antzeman alduzu estilo aldaketa hori, talde berri hori? Bai. Azkenen Mikelek bere jokatzeko era badu, pixkanaka sartzen nahi da, guri kostatzen nahi zaigu joku hori pixkat partiotan sartzea, eta azkenen pazientzia behar da, denboa behar dugu, eta seguruna jokoarekin batera emaitzak etorriko direla. Azkeneko partidok ez die oso onak izan, baina konfiantza behar dugu eta etorriko dira.
Sailkapenean 9. dago 3. jardunaldiaren ostean taldea 3 puntu ditu 9tik. Aipatu dugu hasieran beharrezkoa zuela partidu hori irabaztea eta sailkapenean erdialdi hortan kokatu da. Non egon behar du taldeak ligaren bukeran? Liga guantxe hasia eta diferentzia ez dio oso handik, baina bai egia dela sumatzen joan behar dugula pixkanaka, goiko alde hori ies ez egiteko, eta urte hau pixkat azken adaptazio urtea izan behar du, azkenen jokoa, entrenatzaile berriaren jokoa asimilatzen hasi behar dugu, eta ikusiko dugu gero denboraldi bukaeran nun kokatzen geha, baina garrantzitsuena nik uste jokoaren ideia hartzea dela. Aipatu ez du jokalari gazteak taldean sartzen ari direla, hortxe ikusten ditugu bigarren zatean jokalari gazteek egin zuten lana. Lan horri esker ere taldeak beste pausu bat eman dezake edo eman behar du. Bai, oso pretemporada borobila egin du gazteak, aurten lehen urteko dinamikan sartzen hasi zirenak eta azkenen pisua hartzen hasi behar dute, hartzen ari dira eta oso pozik. Taldeak hurrengo astean Santurtzira egin beharko du bisita, 4. jardunaldiko partidua izango da, nola ikusten duzu hurrengo asteko partidu hori? Lehen urtetiken aldaketa batzuk eduki dituzte, jokalari batzuk galdu dituzte eta ez dakit nolako taldean ze garrantzia zuten jokalari horiek, ez dakigu. Gu gure aitea joan behar dugu, jarraitzea gure jokoa hobetzen eta emaitzak hartzen dugun, 3 puntuak eta hori azkenen momentuetan liga hasieran garrantzitsuena hori da. Jokoa aldetik pazientzia eduki behar dugu eta orain emaitzak ateratzea garrantzitsuena. Garaipen garrantzitsua izan da, ez dugu oso hasiera ona eduki, ondo haitu entrenatzen dola, baina emaitzak ez dugu alde horretatik itxura hori eman da gaur garaipen honekin behintzat 3 puntu lortu ditu eta moralantzako eta garrantzitsua da oso. Oso garrantzitsua izan da, ze lehenengo 2 partido galdu egin genitun da oso garrantzitsua izan da gaur irabaztea eta gaina joku hona eta 7 gol sartu ditu eta horrek bai laguntzeu hurrengo partidoak noski. Baki proiektua dela, baina gure helburua ahalik eta gorenen mantentzea da, baina bai entrenatzaile berria eta bai bere prozesua beho, baina hor goran ibiltzea, espero dut. Markari honekin igualez, baina bagenekan gogoira azten hasteko, 2 partidu segidan galduta, ekipoa pixka ditxura hartzen da pixkanak ari gara betzen. Nik ez dut uste ez aldatu, nik uste pixkanak ari gara denok ekipoa egiten eta hobetzen ari gara ikustea kantxan da gauz da hobea jungo behan esperantza dakau. Neko guztia egia esan, lehenko urten hasten etortzen ja entrenatzea, hori hau natikan, eta aurten ja hemen hasi gara, guztua, ondo biltza.